Zulotik atera eta 56. Durangoko azokan eman ditugu azkenengo egunak. Ezberdina, berezia edo arraroa, baina aurten ere bada. Azokak orain arte emandakoa bildu dugu eta harreta berezi entzun ditugu lehenengotako lanekin etorritako gazteek esandakoak. Hemen gaudela baliatuta Durangoko azokari bakarrik ez, euskal kulturari ere begiratu diogu modu zabalagoan. Zuloran ohi dugunez, bereziki sortzaile gaztei eman diegu ahotsa. Andra Mariko Elizpetik Merkatu Plazara, Merkatu Plazatik kalera eta kaletik landakora. Leku asko izan daitezke Durangoko azoka, baina Durangoko azoka zerbait izatekotan plaza da. Iaz sareak eutsi zuen azoka, baina aurten tarteak tarte eta neurriak neurri, estutuak, aspaldikoak eta aurrez aurreko elkarrizketak itzuli dira Durangoko azokara. Eta horrela bai, horrela bada. Gu etorri gea single txiki batekin, bertsio bat, single honek barruan dauzka bertsio bat, lehenengo Nacho Vegasen Binu kantarezi amor abestiarena, eta gero B alde bezala izango litzake efemerideak abestia, aspaldi egindako abestia, baino inoiz disko baten preso geratu gabeko abestia. Negarrak egandoa. Nerea liburu disko bada, eta pixka bat azkenengo 30 urteotan letragintzan beste talde musikari batzuentzat, tartean Anari, nire lagun zarra, beraientzat egindako letren bilduma bat eta letren azalpenak eta letragintzari buruzko hausnarketak eta oro har kantuaren izaerari buruzko liburu bat eta liburuarekin batera CD bat kantu horietatik egindako hautaketa bat eta hautaketa hortan talde bat osatu dut eta bertsionatu ditugu hainbat kantu, 13 kantu eta gero 2 kantu berri daude baita ere. Aurreko urtean bai intzala online modu hortan eta bai zerbait erosi nula hola, baina eskertzen da buelta, jendia etorri dela, giro polita, kalean dago ambiente dana. Bueno, pues giro polita, berriro euskal liburuekin hurbilketa eta euskal kultura baita ere indartzen. Eta pozik, aberia gora guazen. Bueno, idazleak eta ikusi dugu, baina berez etorri gara apurbet, ez dakit, ambiente honetara bebai eta hainbeste jente bertan ikustera bebai, eta gehien bat hori. Ez da bakarkan, erreferentzizko liburu edo disken ezagutzeko gunea baita jendearen topagune, elkargune, eta askotan urtean zehar ere, hemen topatzen gain bat eta hainbat jendeekin, edo euskal kulturgintzako ere erreferente ditugun pertsonekin ere, ez da? Orduan, topagune hori aurrez aurre berreskuratzeko gune bada. Ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino. Gatibun CD-a erosi dut eta hori nago
bilatzen topatzen badut 6 urtekoa. Ni berriztarra naz eta 6 urte nahi dut topatu eta erosi. Eta alba eurekin eitzegin, hobeto. Bai, beti emoten dago, ilusio gehiago disko bate online erosten dozunean ez, eltzean jatzu etxera, baina artista batek sinatuten dotzunean zuri beti da askoz ilusionanteagoa eta oso polite eta egia esan horretara etorri gara, ia zer aukeratuko dugun, dana ezin erosi eta hori, aprobatzatan azkenengo minutuak aldogun erosteko. Azoka zorionez, da nik esango nuke azkenengo urtetan, ahotseneagatik eta nik oso indartuta ikusten nuen, azoka pixkat jendearekin elkartzeko leku bat bezala, leku sozial bat bezala, sozial da kultural bat bezala, niretzat kriston zita ederra urtero, beraz pozik egin daitekelako, eta nik uste garaia honetan ez da hola besteik. Nik uste gure osasun mentalak eta kulturalak ere behar dula, beldur horiek gainditzen joatea pixkanaka, eta alden neurrian behintzat, ez da, posible den neurri hortan egitea egia da askotan esaten dana, galtzen dugunean konturatzen gerala zenbat balio duen, zenbat leku betetze zigun, ez da, eta azokakin ere gertatu da hori, eta bueno, nahi gabe ere konparatu egiten dugu, normalean izaten da horrekin, baina hala ere usteet eskertuta gaudela egite hutsarekin eta ahalegintze hutsarekin, ez da? Bada garai bat bezala eta referentzi bat bezala, hor hainbeste eta hainbeste gauza ateatzeko, ze hemen aurkeztutako hainbeste disko, liburu eta gero ere salduko dira, eta hola, baina hau bada zita bat bezala. Bai, da hortzimua bezala, ez da? Azten dugunean bidia zerbait sortzen, idazten, grabatzen, sorkuntzan azten geranean, ez dakizu ingo dezun edo ez ordurako, baina Durango dago hortzimuan, ez da? Eta gero beti gainea gabonak datozen ez atzetik ere, pixka gabonen ataria ere izaten da, eta laguntzen digu enfokatzen pixka bat hori dana, ez da? Ekaitz itzezarretan hauk, Kaleko Urdanak taldeko bateria jolea, eta aurtengo honetan, kasu honetan, Kaleko Urdanak taldearen bizirik diskoa, eta bestetik Keio Simas Country bilduma aurkezteko asmotan gatoz Durangora. Momentuz nahiko, ez dauzkat gauzak argi oraindik, produktuak eta zein diren eta batipat nobedadeak zein diren, baina seguru bakit Larrekbaren singela eta Chill Mafiaren kaseta erosiko ditu dela. Nerea Loiola naiz, eta Durangora etorri naiz nire liburua aurkeztea, Epizentroa liburua, udaberrian Ereinekin argitaratu nun helduentzako narrazio bilduma bat, 7 puinez osatutako narrazio bilduma bat. Azokako nire egune kutxuna, naizta eremu asko dauden, landako bea da, argitaletxen estan guzti horiek, behar bada bertan topo egiten detelako luzaroan ikusi ez dudan jendeakin eta izugarrizko ilusioa egiten ditu, askotan liburuak ikusi baino gehiago aurpegiak ikusi alizateak. Badakit zorakeia izan dela hemen bakarri geratzia, baina gertu nabilera sumatzea. Iban del Campo naiz, Limbus filmak ekoiztetxetik, eta gaur etorri gara orkestea irudienean Serendipia izeneko film laburra. Eta bertan kontatzen dugu euskal birologo batek konfinamenduan biziko duen ezusteko aurkikuntza bat. Irudienean beste lan batzuk baita aurkeztu izan ditugu eta beti da plaza oso gustoko bat. Berturatzen den jendearen iritziak eta lagun arteko giro hori eta urteroko zita hau oso berezia dalako. Eta nik ikusi dudan inguruko jendea baita sortzaien kasuan, ikusi dut gogo askokin daudela, ez? Osea, gogo askokin berriz jendearekin kontaktuan jartzeko, zure publikoarekin, eta zure, sortzaile ez, lagun eta komunitate horretan, gero, indar gehiagorekin irtetzeko. Ekainean bukaeran Donostian Printzipalen pare bat kontzertu man genitun, eta pixkat eskatzen zidan gorputzak olako abesti aglutinante eta
zerbait egin behar nula. Eta aitortu behar dut, egon itzela idazten, egon itzela kantu, maketatzen, eta bueltak ematen, baina ez du lortu. Eta orduan, Natxo Begazena entzuten nahi nintzen, hori eta beste hainbat, eta zan hon, jode, hau zoragarria da beste. Eta orduan, hasi nintzen, engotonen bertxio bat, hola juntzan, eta eta ja, hor jo genunin, ulertu genuen erabatea, o feedbacka izan zen, pixkat guk nahi genuen zea hori, hola jasozula jendeak, ez? Eta efemerideakena, sinceramente, betelana izan zen. Egia da, inguruan galdetu eta norbaitek esan, hori pixkat betelana da, ez? Baina, disko hori... Gutxienez bi kanta, gutxienez bi kanta. Beste disiplinatena ez dakit, baina, musikan ondo geratzen da rareza bat sartzea behaldean, beraz, egia da, abesti hori nonbaiten grabatu bernula, eta ez zitzaidan planteatu zidaten, taldekoak akordatzen epilogoan sartzea, eta ez. Osea, ni hortako oso kontzeptuala bezala naiz disko bakoitzean, ez, nahi disko baten, ez hartuko disko berri baten. Eta hemen, oso ondo aurkitu du bere utxune metafizikoa oso ondo bete dute elkar, eta hola izan da. Autonomia bat gara, estatu bat izango gara, erresuma bat ginen, republika bat nahi dugu izan, eta forma horiek danak inventatu adia, ez da? Eta mendeetan zehar, iragankorrak diran egoera administratibo batzu, baino ez dira. Funtsean jarraitzen duena da gure izate hori, gure identitate hori, milaka urtetatik kantatu egin dugu gizaki bezala, eta mendez mende transmititu den zerbait da, euskaraz kantatze hori, bere terretxeren kantutatik orain anarik egin duen azken singeleraino, hartu ditun forma guztietan, hartu ditun aire guztietan, hartu ditun molde guztietan, eta horri esker, transmisio, etenik gabeko transmisio horri esker jarraitzen dugu bizirik herri bezala, eta hori da gure arimaren metafora bezala, eta hori da adierazin nahi nuena, ez da, gu zer garan azken finean bakantu bat. Zenbat oroitzen dudan Durangoko festetan, goizeko haria zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ezer ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude, zugabe. Nork esango zuen, piztu genuen sutan, erreko ginela. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko haria zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ezer ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude, ezer ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude, zugabe. Saiatu naizen arren, ez dizut idatzi nahi beste. Saiatu naizen arren, ez da egunik zu faltan bota gabe. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude, ezer ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude, zugabe.
Urtengo azoka, 56. Durangoko azoka, egitea esan, berezia izango da. Berezia izango da, batetik online azoka izango dugu, baina baita ere aurrez aurrekoa. Aurpegi bi horrek sekula ez ditu izan, 56 urteetan, orduan berezia da alde horretatik. Urte batetik bestera azoka diferente bat antolatzen gabiz. Ez da iazko moduko azoka, ez da orain dela urtebiko moduko azoka, da azoka barri bat. Berri bat, bai, hori da. Nik asko galdetu dauztia, Eta Durangora zer, mereziduko dago urten joatea, gainera erreserba epini dozu, zelango nagia emoten dauen erreserba egin beharrak, bat eta beste, benetan azokazalea bazara eta kulturzalea bazara, eurtengo moduko azokarik ez dozu bizi izango sekula bez. Erosotasun guztiagaz eta inozko gehien disfrutatu ahal izango dozu azoka, batezbe, estanetatik estanera gauzak kuskuseatu, gauzak ikusi, irakurri, ikutu, hori egiteko salea bazara eta horren bila etorten bazara Durangora, aurten da aukerarik egokiena horretarako. Euskaltzaleen topaguneko kide, eta baina urte desente dira, Gerediagarekin elkarlanean, euskarazko ikusentzunezkoen aretoa kudeatzen dugula irudienean. Eta bertan egiten dena da, azken urteetan euskara sortu dian ikusentzunezkoak, ikusarazi, jendea etorri dadila zinemara, eta ikusentzunezkoen munduan dagoen anistasun eta beraztasun hori gozatzeko aukera eukitea Durangoko azokan. Eta ikusentzunezkoen mundua benetan anitza da. Deia zein da, eraman dezagun euskarazko ikusentzunezkoak eskuartean ditugun pantaila guztietara. Eta hor nolabait aldarria egiten baldin badugu ere, zine aretoak euskaraz programatu deixien edo erakunde publikoeri euskarazko zinema sustatu deixen, nik uste dut guk ikusle moduan da herritar moduan ere badaukagula erantzunkizun bat gure pantailan ikusten duguna euskaraz izan dadin. Eta azokak emuten dozko aukera apur bat ezagutzeko. Nire izena Diana Franco eguren da, eta kabia guneko koordinatzailean. Sortzaileentzat eremu digitala ez da soilik edapen bidea, baizik eta sortze bide eta baliabide. Eta horren inguruan hausnarketak eta proiektuak erakusteko, ezagutzeko espazioa bilakatu da kabia digitala. Kabia espazio fisiko batetik programa batera bilakatu dugu. Alde batetik ikusgarritasun handiagoa emoteko partaideei, horregatik izango gara espazio honetan, areto nagusian, eta bestaldetik kabia txikia izanik COVID-arekin txiki geratuko litzateken gunea zelako. Kultur espresioak ez dira bakarrik hitzezkoak, ikusentzunezkoak, gorputzezkoak, soinuzkoak, eta hori zabaltzea izan da azken urteetan guneekin batera azokak uztartu duen lana. Eta niretzat oso interesgarria da horregatik gune ezberdinetara bai gerturatzea. Otxenea da sortzaileen plaza eta sortu zen apur bat kulturzaleak eta sortzaileak pixka bat hurbiltzeko. Hasieran azoka zelako erakusmaiak eta atzean sortzaileak eta helburua zen sortzaileak pixka bat hurbiltzea. Disko aurkezpenak egingo dira Plateruenan, 10 disko aurkeztuko dira egunero, beraz 50 disko aurkezpen, eta bestalde literatur solasaldiak egingo dira alde batetik areto nagusian, azoka barruan, eta musika eskolan. Beti da oso keinu polita eta beharrezkoa jenteak bizi dezan kultura bertatik bertara, hori delako benetan zentzua ematen dio guzti honi. Ulerkiak sortu zuen lugak sortu zuen urak sortu zuen zurak sortu zuen hostoak sortu zuen haizeak sortu zuen karnaval
sortu zuen olerkia. Karnabak sortu zuen olerkia. Trundele, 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 trundele. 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 Olerkiak hil zuen lurra. Lurrak hil zuen ura. Urak hil zuen zura. Zurak hil zuen. Ni Pascal ditzeniz, garazte janiz. Eta genizunat Bainolet proiektuarekin. Filma aurkeztu dugu goizuntan eta Bloin taldearekin gure diskoa saltzen dugu hemen azokan. Eta ni Maia Iribarne ulagara iniz eta berdin garazta janeiz eta gauza aitzaki berarekin etorri nizunat. Diskoa aurkeztera eta filma aurkeztera. Bainoleten 4 kapituluetan kontatzen dira Luisa izeneko neska baten eta bere lagun taldearen abenturak. Eta horiek handitzen dira Bainolet izeneko egian, eta hor ari dira prestatzen, aurten pasa behar duten zeremonia handi bat, markatuko duena haien pasaia urtzarotik heldutasunera. Eta beraz, zeremonia handi horren prestatzen ari dira, hainbat saltsatan egian, eta 4 kapituluetan segitzen ditugu historio horiek, Bainolet egia deskuberrituz. Trundele, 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 trundele. Trundele, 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 trundele. Piskat proiektua hasi ginen, zerbait eginen hola disko bideo, piskat, ez dakit, musika bideo zerbait eginen, eta azken finean musikak idatzitugu serirako, eta gehi beste batzu ere, disko bat egin dugu ondoan, eta hemen atxamaiten dena azokan. Eta diskoan biltzen dira alde batetik Bainoleten entzuten aldiren kantu batzuk, baina biltzen dira ere beste kantu batzuk sortu ditugunak, pixkat giro, serian senditzen den giro horretatik inspiratuz, edo buruan ginituen beste gai batzuri buruz idatzi zitzak, eta iruditzen zaut, ere, nahiz eta pixkat alde guzietara joiten den diskoa ere estiloetan eta hola, pixkat biltzen duela ere Bainoleten senditzen aldiren giro desberdinen asketa hori, eta ara. Pasagun urtea pentsut denentzat biziki bitxia izan dela COVID-aren ondorioz hartu diren neurriekin eta biziki berezia izan da. Eta hori jarri gira ere, eta dena nahiko insegurua zen inguruan, hala ere bukin dugu, eta ez dakit nahiko egeski edo gure eraman dugu, eta saltsoaken erdian ere. Bai, eta ikaragarria izan da, sortu den giroa egeskian egera lageko egian, bi hastez egon gira hori grabatzen, eta azkenean denbora tarte tipian, ziren gauza hainit grabatu, beraz, historien antolaketa suposatzen zuen horrek ere, eta hor lagundu bituzte ehundaka lagunek, eta hori biziki ere izan da, bi hastez sortzea olako mundu fiktibo hori azkenean errealki sortu da ere egian, eta bikaina izan da, gainera. Trundele, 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 trundele. Trundele, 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 trundele. Urtero iristen dira Durangoko azokara lehen urratsak ematen ari diren sortzaile gazteak, baina zer gertatzen da egituretan? Ados, euskarazko kultur industria ia hutsetik sortu zuen belaunaldia erretiroa hartzen ari da, eta gazteagoak ari gara erreleboa hartzen, baina lekukoa ematen duenak uzten aldu aldaketarako tarterik. Sortu daitezke joera berriak, egiturak berritu gabe? Nolakoa da aldaketa horiek barrutik bizi dituztenen egitekoa?
aurten nabil bizitzen azokan esperientzia hau beste puntu batetik, artista singuratute, azkenien akordotan ni joeten nintzela artista honein gana, estanetara diskak erostera, eta azkenien oin nau eurekin, eta desberdine da, baina momentuz oso ondo doi, gustora. Neon izen naiz eta egon izen gehiago udanok jendiekin artistak ezagutzen, diskak erosten eta hola. Eta diferentzio aurten nik uste dela jende kopurua, askoz jende gutxixo da bilela aforuen kontu honeatik eta hola. Baina guretzat ilusizioz betetako urte bat izeten nahi da lehengo urtie beste aldetik ikustiatik azoka, ez? Kanpotikan ikustezunia artista bat barruan nik ikusle bezala etortzen nintzania, baina aldi berian barrutikan etortzen dianean zure diska erostera eta zuten, pia gustatu zaiguen nahi dugu sinatzea, ez dakit, zait, politxa da. Ni naiz Aitor eta abizena daukatu bizi. Eta etorri zian batzuk, nire gana, esan ez, kaixo, uizikoak gea, uizi herrikoak. Eta hori bakarrik nahi zuten. Transmitu behaiek, eta olako detailetan kontuatzen za jendeak zenbateko ilusioekin etortzen den askotan zure gana, eta kostiente izan bartzela jendeantzako ze berezian momentu hori, ez? Jena neu Durangarra izan eran, azkenean beti, bizi izan dut oso etxeko giza, baina hori beti jasotzailearen paperetik eta irakurlearen paperetik, orduan bada amets bat betetzea bezalakoa beste aldean egotea. Horrela? Ni Eneritz Furiak naiz, musikari irundarra, eta otsailean atera nuen Emadan izeneko diskoa, bigarren disko luzea, eta azokan izan naiz sarritan gehiagotan bisitari bezala, baina sarritan ere bai postuetan, baina stand propioarekin horrela ez. Eta aurten animatu gara Vinilo Riding Rockets taldekoekin animatu naiz stand txiki hartzera, eta bitxia da aurtengo azoka, eta orduan esperimentua bikoitza zen, baina hemen egon genuen eta hemen gaude. Ni Usu Errazkin naiz, erengo editore berria, Durangoko azokan egondanago, kazetari gisa, baina hau da nire lehenengo aldia editore moduan. Hasieratik eman didate konfiantza eta askatasuna. Eta nik uste babes hori garrantzitsua dela aurrera egiteko. Editoreak berak, aurretik zegoen editoreak esan zuen, nik uste garaia dela gazte bat ona ekartzeko eta gauza ezberdinak proposatzeko eta ahots hori behar dugu zeia zahartu egi edo gelditzen ari zaigu dena, ez? Eta egia esan beti esan dut, ez? Ongi dago asmo hori, ez? Gazteak ekartzea sektore ezberdinetara, baina gazte hori entzun behar duzu, ez? Nahi hori egon behar da, hori editore berri bat ekarriko dugu, gaztea da, emakumea, baina ez badiogu entzuten, ez dugu ezer egiten, ez? Kontua da, Gernikan ospatu zela emakume musikarien topaketa bat, hor dagoeneko kezka batzuk elkarbanatu ziren gure artean, ez zen bakarrik emakume bezala, baizik, hau da, musikari bezala batez ere. Eta, hortik atera zen taldetxo bat, jarraitu genuen taldetxo horretan eztabaidan pantailak tarteko zirela, zerbait egin nahian, aldatu nahian batez ere gure lan baldintza duinagoak edo bilatu nahian gehien bat, beste hainbat kezkarekin batera. Eta konturatu ginen musikari elkarteak behar zuela une horretan zuzendaritza aldaketa bat, eta ez dakit, nolabait guk behar genuen leku bat, eta haiek behar zuten gidaritza berri bat, eta bi une horiek une berean gertatu ziren, ez? Eta horregatik hartu genuen musikari elkartearen gidaritza, naiz eta, azken finean, aspalditik dator lan bat egiten, eta guk gehiago gasolina hori agortu baino lehen berria bota du. Ni Oiana Arana naiz, eskoriatzarra eta idazlea. Esango dugu kontestu honetan
behintzat, eta aurtengo azokara nator Lazunak azkazaletan nire lehenengo poesia liburuarekin. Lehen ni azokara beti nentorren pozik eta ilusioz eta betiko sentsazio horiekin, eta aurten guzti horiek bertikoa, beldurra eta halakoak ere gehitu zaizkie, baina bueno, ondo. Zailtasunak denok topatzen ditugu ez bakarrik azokara etortzeko, baizik eta beste panorama guztietan sartzeko, baina nire bidea ez dut esango erraza izan denik, baina izan ditut goxatu nauten personak ondoan eta ez da gutxi. Aiande Etxebeginiz, basu joleaniz Diabolo Kiwi taldean, Garraziko taldea gira, eta urten uin galduak gure lehen diska luzea aurkezterat etorri gira azokara. Beste manera batez ikusten dugu, bai, segur da, bestaldean izaitea, beti zerret berezi egiten du. Azkenean gu atxemaiten gira, tipitan bezala itzulia egiten lauzpagost aldiz eta berdin diskak erosten, beraz, azkenean ez da hainbeste aldatzen. Eginen dugu ere gure taldeko gitarristarentzat publizitate pixka bat, eta atera du ere lehen liburua, Profeten Iruzurra deitzen dena, eta hor Bainolet standean ere atxemaiten alda, eta nik ere irakurri dut eta gomendatzen dut pertsonalki ere. Gaztea izan da eta emakumean ikuste ere horrek eragina duela tratu horretan. Eta hasieran izan daiteke pixka bat arraroa, ez? Nola idazten dizuten gauzak edo nola biratzen dizuten, hasieran da pixka bat nola, zuzara editorea? Sorpresa pixka bat badago, ez? Baina nik uste eta nik nahi dudana behintzat lan honetan da botere harremanak ez zaizkin gustatzen. Eta nik ez dut hori eraiki nahi idazleekin. Nahi dudana da elkarrizketa bat izatea, nik egia da ardura bat daukadala eta baietz edo zetz esango dudala, eta hori nire funtzioa delako, baina ez dut botere harremanik nahi, ze hori oso patriarkala da. Eta adibidez idazlek esaten dutenean, ez, editorea gainetik dago, ez, nire kasuan ez behin. Nolabait badirudiela euskal musika oso entzule gaztei bideratuta dagoela, eta entzule helduagoek ez dutela beraien playlista berritzen, ez? Gelditu garela gauza askotan 80. hamarkadan eta kito. Eta hor badaude hainbat gauza hausnartzekoak eta ez dakidanak zer duten irtenbide edo irtenbide bat bilatu beharrotu zaien. Esan dezaket azken finean behar bat zegoela hor nahita ez zen norbait sartu beharko zela zuzendaritza horretan, eta orduan ongi etorriak izan gara alde guztietatik behar bat zegoelako eta beste alde batetik ahots berriak behar zirelako nahita ez. Ni ereinera sartu nintzenean, gogoratzen dut, izan nuela sentsazioa, templo batean sartzen zarenean bezala, dena iruditzen zaizula zoragarria, eta honek eutsi dio 45 urteri, ez? Eta hori, errespetu hori zor diozu, ez? Lan egin duten, nire kasuan lankidei, ez? Baina, iruditzen zait, zerbaitengatik sartu garela gu ere, ez gu garelako, baizik eta belaunaldi baten ordezkari gisa. Eta nik uste gauza berriak planteatu behar direla, eta nire kasuan entzuteko prest egongo direla, baina iruditzen zait beste bide batzuk proposatu behar ditugula, eta horiek modu batean ez dakit lagundu besteak edo bide berri horiek erakutsi eta hortik tira. Landu gabe zegoen bide hori dagoeneko eraikita dago ez, badago arlauza hor eta etzabiltza hartxintxarrekin ez dakit estropezukari denbora guztian, baina uste dut eta honetan entzun behar gaituzte, lehen esan duzun bezala, guri dagokigula gero hori, bide hori fintzea, ez? Orain daukagula aukera, eraikita dagoen zerbait horren gainean akatsak bilatzeko, gauzak aldatzeko, edo beste bide batzuk bilatzeko une batzuetan, ez?
Unai Gaztelumendi da bera, Beñat Gaztelumendi naiz ni, bi anai gera, bertsolariak, bera marrazkilaria ere bada, eta bidea da Borroka komikiarekin etorri gara Durangora. 2 urtetik behin komiki bat ateratzen duten neguko ale bezala, bertsolari alezkarian, eta, gurekin harremanetan jarri izan, esanaz, abea prestoengo ginaken, bi anaien artean, aurtengo komikia egiteko. Eta, baiezko hasi egiten eman genion, eta hasi ginen alkarrekin hitz egiten, zein zitekeen, eta, zer genekan kontatzeko guk, eta esan da setxun atea zen idea, zer gertatuko zen historian eta alkarrekin adostu genuen, gero Beñatek hartu zuen bere gain gidoia osatzeko ardura, eta ben bera gidoia osatuta, azkeneko urte eta pikoan ni marrazten nahitun ez. Martin Artola da, 30-35 urte bitarteko gizon gipuzkoar bat, bertsolari bat, bere bizitzan lehenengo aldiz finalera iritsi da bertxotan, eta komikian bi bidaia dira kontatzen dianak, alde batetik bidaia fisiko bat, finalaren egunean Martin Artolak bere etxetik bekera egiten duen autozko bidaia hori. Eta beste bidaia da igual ez zain fisikoa, Martin jaio zenetik pixkatzen mundutan bizitzea tokatu zaion, ze ingurutan aztea tokatu zaion, eta inguru horrek nola baldintzatu duen bere prozesu guztia. Gaian pertsonaien bidez landu dituen gaiak, gaiez urko bada pertsona bat, 80ko hamarkadako nostalgia haundi xamarrarekin bizi dana. Ekin egongo litzake bertso-eskolan Martinekin umetan ibilitako neska bat, Martinek aurrera egintzun bertso-eskolan eta bertso ibilbidean, eta ekinek zergatik ez, hori ere gure inguruan eta bertso-eskoletan asko pasan gauza bada, eta hori ere kontatu nahi gendun. Gero badago, gazte garaian bertso-eskola izan da jende askorentzat sorkuntzarako esparru kolektibo bakarra, eta igual bertsozale ez den jende bat ere ibili da bertso-eskolan, eta pixkat iparrarekin hori da kontatzen dena ez, bertsolaritzaren eta beste kultur disiplinen arteko harremana. Eta gero Sararen bidez kontatu nahi izan dugu pixkat, askotan aipatzen da gaur egun burrukaren aparraldi hori edo apaldua ote dagoen, jendeari militatzea kostatzen ote zaion, eta justu Sara da kontrako adibidea pertsona positibo bat, eraikitze lanetan ari den pertsona bat, pixka feminismotik eta eragin nahi duen pertsona bat, eta saiatu gara hori ere kontatzen. Nik uste, bakoitzai, alkarri askatasun guztia eman diogula, bai ni Beñati eta bai Beñatek nahi. Honeako eta txarreako oso ondo ezagutzen dugu elkar orduan, genekin ze espero genezaken bakoitzak bestean gandik. Behin historia erakien ze izango zen, bai pertsonaiak, bai gertatuko zena, adostu genunean, Beñat hasi izan gidoiakin da, tarteka bialtze zian, baina ez dakit inungo zuzenketaik edo karpen txikin bat ingo nion, baina gutxi gehiago. Eta geho baini marrazten nunean, horri bakoitza marraztu ala bialtzen nion telegrametik, baina behak ere etzian. Nik uste, espero gendula, jaso egun hori espero gendun bestearen gandik, eta ondo molatu behala. Bueno, dantza pixkan nahi aldeuin, Durango. Bai, hoize ba. Dena kantatzeko, Zurekin amestutako gauaietan, erantzuna jaso nuen ere barrenetan, izarren dizira zeruaren goienean, zure islada agertu da, osotasunean, zuetan ni ametsetan, galtzen gera, bazterretan, pozadegu, bihotzetan, egun berri baten zai. Zuetan ni ametsetan, galtzen gera, bazterretan, pozadegu, bihotzetan, egun berri baten zai. Nik disko berri bat, grabatu dut, ia 25 musikarirekin, eta Koldo Izagirri eta bion artean egin dugu disko hau, eta hoxe aurkeztera nator. Itxura hona du, nik entzun da daukatea abesti bat, eta oso itxura hona du. Ni Latinoamerikaren zain nojatuak, klasiko baten itzulpena, ni neuk egin dut itzulpena, Eduardo Galeano den liburu famatuenetako bada,
jende askok erderaz irakurri du, ja 50 urte ditu liburuak, baina euskeraz irakurtzeko aukera dago. Ni aspaldi etorri naiz, Elizaren askupetan, edakize urtetan, eta gero gogoratzen naiz garai batean etorri ginela Komite Internazionalistak eta ertzainak Kubako diskoa Guantanamera eta abesten zutenean, eta behin egon nintzen bestseller batekin, ondo saldu zen zerbaitekin. Ni ezagutu nun baita ere Eliz aurre hura. Gogoratzen naiz gero intzela alako feria moduko batean, da hor erosi nuen ere Errobiren aurreneko diska eta Itoitzena ere. Orduan Itoitzek irabazi zuen Lautelatu disko horrekin irabazi zuen premion bat, rockaren premion bat edo. Hori gogoratzen dut, eta gero ja, honean ere lehenengo diskoa, 1900 da, ez karlista da bukatu, eta gero, ez, beranduago zen. 87an atera genuen gure lehen diska, Leturia eta Biok, eta orduztik hemen abil bueltaka. Hemen esertzen ginen beti. Eider Rodríguez Martín da nire izena, eta eraikuntzarako materiala izeneko novela bat argitaratu berri dut Susa argitaletxean. Nobeletara ohitu gaituzte, eta hemen aukera daukagu, ez ikusteko, duela 20 urte argitaratu ze liburu hori ere, hor daukazu mahai gainean, eta nintzeko ikuste, eta oso ederra dela, honik behintzat asko estimatzen duten zerbait da. Nik hauki duten aukera Itziar Ugarterekin egoteko, gu gabe ere poema liburu izugarri ederra argitaratu du, niretzat oso gomendagarria, sakontasun handikoa da, baina era berean argitsua, eta ez dira beti eskuti joaten bi zera horiek, adjetibo horiek, eta asko gustatu zait, eta poza ere ematen dit, ez oita piko urteko tipa bat, ikustea horre bere liburu horrekin, liburu sendoarekin, eta tranquil eta sendo era berean, Fermin, Txogoien, Ibilio Etxeberria naiz, Iñetikoa, eta Totelak eleberriarekin etorri naiz aurten Durangoko azokara. Idatzi dudan 3. novela da, 3. laugarrena, beste bat idatzi novelako, gazte jenteari begira, eta, hontan nago. Baina niretzat beti izan da, zesango dizut, jai gune handi bat, ez? Nun kultura eta jaia, ez? Bi horiek bat egite duten. Jaia ospakizun gisa, esan nahi nuke, ez? Kulturaren inguruko, kulturari buruzko, kulturaren baitako ospakizun polita delako, eta gero, azoka, feria, perilla, azkenean zer da, denok apaindu egiten garen bertara joateko tokia, ez? Ni oso maiz etorri naiz, 30 aldiz gutxienez bai etorri naizela. Eta, mugarria izan zen landako da etortzea, hori niretzako mugarri bat izan zen. Eta gero, lehen kontatu dudana den aparte, nire liburu batzuk oso teknikoak, Udako Euskal Unibertsitatearekin, Linux edo Python edo alako gauza, alako urtetan, ilusio hori, ez, liburu bat daukazula, eta hola. Nien naiz urtero etorri, baina ez naiz nire produktuekin bakarrik etorri. Etorri izan naiz askotan baita ere ikustera eta erostera. Baina aldaketatan, hiru toki horietaz aparte, nik esango nuke guri aldaketa formatuak aldatu zaizkigu. Kasetean hasi ginen, aurrena gure lehen grabazioak kasetean bakarrik ateratzen zielako, Trikitilari ona. Gero lortu genuen viniloan beraz toki gehiago behartzen, beste modu batera banatze zan ikusmira, estanda bera ere. Gero CD-a etorri zan, badirudi CD-a ez duela inork konsumitzen,
baina ez dugu lortu CD-aren ordezko formaturik eta oraindik CD-a saltzen dugu. Orduan aldaketa handiak izan dira formatu aldetik igual gehiago guretzat. Bai, gu ere izan genuen hola digitalean eta hola liburu digitala edo, bueno, referentziazko obrak eta izan genuen gure tokia hoz, baina aldapa bera egin zuen eta liburuaren zorionerako hor gaude. Oen bueltan etorri zaizu. Lasai, gu kontraesan eta olako gauzik ez dugu ezautzen, horien esan nahirik ez dugu ezautzen. Tranquileon. Nik uste odoko jean hobera egindula eta eskertu dena da jendea gainezka ez eukitzea eta toki honekin eta nik uste aukera izan degula, maitan daudenekin gehiago hitz egiteko eta interakzio gehiago dako eman dula toki honek. Ni behintzat ez dut halako nostalgiarik. Bueno, hoi zarroi asko pasatzen zaigu, ez? Leheno asko zobeto. Oaingoak ez dakite nola divertitu eta holako komentarioetan hasten geanean ja gu geroni ere kontuatzen gara degenerazioaren egoera ze mailatan daun. Baina ez dago nostalgiarik, nire ustez honea gatozenak lanean ari garan seinale da. Honea gatoz guk egin dugun lan bat eskaintzera, orduan horrek esan nahi du aktibo zaudela eta ez daukazu nostalgiarako tarterik, tristea litzake. Gu lagunen artean esaten dugu, garai batean kontrolatzen genuen agitatzen zen guztia, eta ez da nostalgia, baina alde bada kontrol hori, oain zorionez hori ezinezkoa da, oso ekoizpen handia dagoelako. Orduan aberaztasun horretan batzutan galdu egiten gea. Abiadura hutseko trenea.
Formo laborategia antzerki talde bat da, edo laborategi bat. Eta, bueno, hor, elkartu gineanen ikusi genuen zerbait egiteko gogoa genula, ez genekin oso ondo zer, baina holtzara igo eta kontatzeko gogoa genuen eta pixkat ikertzeko zer dakaun esateko eta. Eta hain zuzen ere horregatik hoi bihurtu deu gure lehen antzezlaneko gai edo ideia nagusi edo ez dakit, edo motivazioa. Eta hori arakatzen nahitu geha, zer dakaun esateko eta albumen erantzun, ez dakit erantzunak emate ditugun, baina horri biligea. Galdera asko, ez dakit, esploratzen, ea zer dakaun esateko. Belaunaldi gisa bai tokatu zaigula paradigma aldaketa bat, ez dakite analogikotik teknologikorako salto hori, azkenean daukagurrelako pixkat zaharrak eta gazteak izatearen sentsazio bat, baina aldi berean gauza oso unibertsaletaz gabiltza, zen kontatzen da, pixkat irakurketa askoz ere handiago egin ezkero, hau helduen mundurako saltoa edo trantsizio rito bezalako bat da. Konturatzen zarenean, edozein garaitan tokatzen zaion bezala, igual gauzak makillatu izkizutela pixka bat, edo gauzak ez direla kontatu izkizuten bezala, eta hain helduen munduan bazuk ikusi, aber nolako kudeatzen duzun hau. Bai, eta da 30 urte baino lehen nahi izatea gure generazioa omenaldi bat itea, ez? Horrek asko hitzaiteko gutaz dakaun beharratik ere. Durangoa iristezea, 4-5 egun haue pasatzea dituzu, etxeazoaz, ez dakiz emazeekin, liburukin, eta emateu euskal kulturgintzako salmenta momentu bakarra dela eta artistak baloratzen toki bakarra dela. Orduan Durangoko azoka oso ondo, baina begiratu ditzagun beste toki batzuk ere, benetan hor daudelako arrangurak eta hoi edalako arranzguneak. Eta gero Durangoko azokan ospatu ditzagun gauzak. Hori da, egon behar da Durangoko azoka, baina gero urte guztian zehar ezin dula bakarra izan. Guk ez dugu lanik egiten bakarrik Durangoko azokarako, guk nahiko genuke lan eduki urte osoan zehar, gure alokairuak ordaindu, gauza horiek, baina urte osoan zehar. Eta gure lana ere sortu, generatu, feedbacka eduki, publikoa sortu, baina hori urte osoko lana da. Eta gero Mikelek dioena, Durangon ospatu. Marina Agirrena, Sagu Ganbarako koordinatzailea. Sagu Ganbara da haur eta familientzako gunea. Eta bertan ikusi daikeguz, azken urteko argitalpen denak eta gomendagarriak. Batez benik esango neuke transmisiorako gunea dela. Orduan familiarekin basatoz, transmisio hori irakurketa eta hori transmititzeko gunea da. Gainera, ohitura hartzen baduzu familiarekin etortzeko azokara, Sagu Ganbarara, murgiltzeko mundu honetan, gazteen erabe, heldu bazara, etorriko zara azokara, ez? Arantza Rajola naiz, eszenatoki guneko arduraduna. Eszenatokia da arte eszenikoen gunea Durangoko azokaren barruan. Hor dago antzerkia, hor dago dantza, eta San Agustin kulturgunea azoka egunetan eszenatokia bihurtzen da. Egunero ikuskizun bat. Erabakitako ikuskizunak dana daukate berezitasun bat. Apostu egin dugu jente gaztea izan daitela, ausarta, eta gogoratu egin behar da doaini dela, erreserbarik ez dela bihar, eta egitaragoa begiratzeko eta etorteko eszenatokira. Nik argitaratu berri dute mandamendu hipermodernoak, saiakera liburua, elkar argitaletxearekin, eta bertan saiatzen naiz egungo bizimoduaren inertziak zalantzan jartzen. Mandamendu forma eman diet, 19 kapituloi, eta bertan gure hipermodernidadea, edo hitz hori da gure garaia deskribatzeko aukeratu dudan hitza, pixkat hiper edo gainezka gaudelako, bagarelako hipermerkatuetan erosten duten hiperaktibo geldiezinak eta hiperinformazioan pixkat idota gaude. Orduan, sensazio horrekin, pixkat gure hazkunde, etengabearen behar hori zalantzan jarri eta bizitza bizigarriago bat egiteko goze idatzi duan saiakera, nire lehenengo saiakera. Ni etorren ez nire lehenengo liburuarekin, kasuan poesia da, Guga bere izeneko liburua, Zuz argitaletxeak atera du.
Eta, bueno, ez dut atalik egin, pixkate kontinuum bezala edo landu dut, edo josi ditut, azken 4-5 urteetan idazten joan naizen poemak. Gai ezberdinak agertzen dira, uste dut arratzetakoa badela memoria edo beste belaunaldi batzuei begiratzea, eta pixka bat sumatzen du badagoela hots bat, oinordetzan jasotako horren eta berak eraiki nahi duenaren artean gogoetan dabilena hots bat edo dagoela poema ezberdinetan. Iruditzen zait pandemiak nabarmen aurretik genezkeen gauza batzuk agerian jarri dituela edo ez, urgainera etorri direla lehenik ere identifikatuta zeuden hainbat gaitz, eta horietako bat iruditzen zait dela kulturgintzaren ekosistema horretan askotan elementurik edo ahulena da sortzailearena, ez? Eta babesgabeen geratu dena edo uste dute pandemia honetan ere izan dela sortzailea. Eta hori bai iruditzen zait, aurretik bagenekien realidade bat da hori, baina bai iruditzen zait, lehentasunezkoa horri begiratzea. Eta agian ere, egual azpimarratu kulturaren kontsumoaren ideia nabarmendu dela, ez? Galdu dena da hain justu hori, ez? Topagune, Durango ez delako topaguneak, eta beste bat hori pobretu da, kulturaren izaera hori pobretu dela uste dut. Eta pixkat geratu dena izan dela kontsumoa, ez? Izentzu horretan uste dut bereziki pozgarria dela aurten hemen berriro ere elkartzea, topagune gisa. Azkenean, hala edo nola izan bada ere, ez, eta egoerarekin bat egin behar genuelakoan, baina uste dut honek daukala erritualaren denbora, eta errituale daukate pizkatxo bat ezaugarri gisa nik uste errepikapena, ez, eta komunitatea. Orduan, zentzu horretan, ze importantea den, ez, mantentzea. Eta gainera, askotan ez zaten da, ez? Euskal kultura oso kultura atomizatua dela. Orduan, baduela behar berezia gainera elkartzeko eta elkargun horiek zaintzeko eta ugaritzeko. Daudena baino gehiago behar ditugu eta daudenak osasuntsu eta bizi behar ditugu, ez? 20 urte barru, hori ez daukagu kristalesko bolarik eta ezin jakin, eta ni horretan askotan zientzia fikziora jotzen dugu, ez? Eta imaginatzen ditugu etorkizun batzuk, ez dugu hitz egiten iraultza politikoei buruz, baizik eta iraultza teknologikoei buruz, ez? Eta askotan gure fikzio horietan oso presente daude teknologia berriak, ez? Eta orduan, utzia zue pizkatxo bat izaten horretan, ez dakit, konservadore hitzera biko nuke, baina nahiko nuke, edo imaginatu nahiko nuke, daudela gauza batzuk, ondo egiten diren gauza batzuk, mantenduko direnak, ez? Ia daukagula joera eta arrazoiak badaude, askotan etorkizuna neko margotzeko, ez? Pentsatu nahi dut, izan duzun bezala gauzak ondo egiten ere ari direla, eta 20 urte barru egongo dela jendea nahi duena hau bizitzen jarraitu, nahi duena bobetzen jarraitu, eta egongo dela jendea kantu egiten dituena, egongo dela jendea marrazten, egongo dela jendea idazten, eta hori partekatu nahiko duen komunitate bat egongo dela. Gauza asko izan litezke Durangoko azoka, eta bakoitzak biltzen du bere uzta. Hemen guk bildu duguna. Datorrela, honek jarraituko du izaten euskal kulturaren plaza. Bada eta izango da. Koska ala lokaria, loia ala egarria, dena ala deuse. Lana, miseria, gezurra, lana
miseria, miseria ala miseria, ametsa ala txipena, gezurra ala gezurra.